Kaixo, txorinetarrok, egunon, barikua, zigor, ostirala, eta badakizu gaurkoan zetokatzen dan. Famosos, inglés esan behar, famatu neguna. Celebrityen eguna, zigor internazional etorri da, baina gure famatuak Euskal Herritarra dira, eta lagunak. Eta gaurkoan gainera daukau pertsona oso berezi bat, Albina Stardust, igual horregatik jozu inglesez, bere izenak eramaten zaitu. Artistikoa behintzat oso, eta Hollywoodera eramaten zaitu, eta betxu, WhatsApp bat bidali ozta bere eskarixakin. Vale, bota. A ber, zer gure dagoen gure Albinak? Ba, hementxe esate eusko. Kaixo bikote, Albina Stardust naiz, eta gaurkoan errezitatxo bat eskatu nahi dizuet. Ni vegetariana naiz, beraz ez dut animaliarik jaten, eta banaiz janari asiatikoaren super. Errezta, barazki jale eta Giotak dira denak. Duela gutxi horretzen Japonian eta bertan estatu nituen barazki egindako giota super goxak. Eta hori eskatzera nator. Giota vegetal bat. Barazkiekin edo zuek, igual okurtzen zaizue zerbait gehiago sartzeko eta ikasiko dugu guztiok. Beraz, ikusten dugu naiz, cariño, musutxo handi bat, mila esker bioi. Eskerrik asko zure. Ba, beste musu basuretzako eta asiatikoa. Eta barazki jalia gioza batzukin, nik ekarri ditut batzuk, perretxikuekin eta asakin. Vale. Albina, bargatu zigorrek nik txoixua ikuste dut ekarri dauela. Bueno, a ver, nik, azkenen barazki jalia ez dakite josun. Empanada di, ez? Banekin ditut, asa eta txoixo empanadatzuk zeintzuk, nahi izan ezkero, hau, beste aukera bat ematearren, bere txea, egun batean lagun bat etortzen baseo, egiteko nik egiten dituen moduan, asakin da hori, eta gero erdia banatu bertzako, eta beste txoixua gehitu. Eta txoixua beretan puntazo bat ematen diola, eta ingo ditut, estiak izoia, empanadak ingo ditut. Itxura, antzeko adiena, eta, bueno, errezaldera. Oso ondo. Egia da, ointxe badauzela holan barazki jalientzako txoixua eta kalabasakin itxen dana, eta holan, aukera desberdinak eta badauz, alternatiba bezala. Baina, Albinak eskatu ditzu, gioza vegetariano batzuk. Beraz, errezeta hauxe izango da. Urai irekin aldi bat emongo zau, gatza bota eta irinakin gutxinaka nahasi koiara batekin. Gero gopor baten eskuekin orea landuko eta film paperakin estaliko. Bitxartian, asa fin-fine baki eta irestontzi baten gatzakin utziko 15 minutuan ur guztixa askatzeko. Gero traputxo batekin ura ondo kenduko zau. Shitake perretxikoak, jengibria, berakatz freskoa, ondo txikitu, asakin nahasi, koiaraka bat soja saltxa bota eta betegarria prest. Giozen orea oskaiotik atarako, gero landu ingou hartu almidoiakin eta ebakiko lau zatikan. Lau zati hori 3 bolatxotan banatu, bolatxoak arrabola batekin zabaldu, gero gioza bakoitzan erdixan koiarakada bat betegarri jarriko, ertzak urakin busti eta plantxan kozinoko ditugu. Berez, hasiko gara, orea lantzen, lehengo, irinakin eta urai emangotzago, irakin aldi txiki-txikitxo bat, ze naiz eta berua egon, bero egon bida. Bai, taloak egiten ditugunean moduan, ura irakiten botatzen badiogu, hobe? Hori da. Beraz, hementxe daukau erdixa, justo, 120 mililitro ur, eta daukau 240 gramo irin. Irina normala. Hau da, ez da bier gozo gintzakoa, indar irina. Bueno, indar irina igual ez, ez dakit, hori izatera, ordan edozein. Bai, edozein irinekin be, balixo, hau irina normala da. Berez, hementxe eta botakotza bai gatza. Gero, honek luzatzerakoan, bieko dauena da, bata bestiakin ez itxastia. Orduan hortako zabaltzeko eta gero ondo mantentzeko erabiliko hau, hartu almidoia. Baina bitxartian holan. Eta errezaldera nahi badozu egota, saltza itxuste gaur egun, empanadak itxeko, giozak beba itxeko holan oreak, eta horrekin listo. Bai. Gero betegarria bakoitzan gustura. Egia da, normalean, betegarri moduan hauek txerrikia erabiltzen dute, perretxikoekin, sitakeekin ero. Eta gero, beste batzuk, aukera batzuk badaude, horre gamba bota aldizkiogu, itxaskia bota aldizkiogu, betegarri, barazkiekin, tofuarekin egindako betegarriak ere badaude. Baina, giozak aipatuta, ekialdera eramaten gaitu, eta beraien lehen guzuak gero dira danpinak, eta gero daude, jadosak direla txinakoak ere. Hala ere, giozak esan da, Japonia etortzen bazaigu ere, berez errezeta txinatarra da, eta bigarren gerra mundu gerran, Japoniarrak Txina inbaditzen egon zienean, bertatik hartu zuten errezeta, eta bere ganatu inzuten, eta ordan ere, Japoniarrak artistak dira.
hartzen duten guztia hartzen dute, eta hobetu egiten dute. Imitatzen eta hobetzen. Hobetzen. Nik produten gazta tartarik onena, Basque cheesecake horrek, labinakua baino, bestut Japonian izan zen. Ezenula, suberoa ezenulako ezagutuzuk. Bueno, egia da, hortan, nik whiskia ez zait gustatzen baina antza, whisky japoniarrak oso famatuak gehi dira mundu mailan eta oso onak, garestia bintzat badira eta onak, ez? Orduan hortan artista dira. Hauek, badakizue normalean, giozak egiten direna da, lehenengo plantxan markatu egiten dira, eta likidoa botatzen da, eta horre egiten da, orduan alde bat gorrituta moduan, eta bestea lurrunarekin, taparekin jartzen da, eta horre egiten dira. Hala ere, egiten badaude modu ezberdinak egitekoak, eta horren arabera izen ezberdinak hartzen dituzte. Hau da, zukingo duzuna da jaki gioza. Jaki gioza da, lehenengo markatu ingo duzuna, gero likido bat, tapa jarri, eta alde bat ingo da gorrituta, eta bestea izango da... Horre die ezagunenak. Ezagunenak. Gero dau, ake gioza. Horrek izaten die frigituak. Empanadak egiten ditu moduan, olio bero-berotan, arzo eta frigitu egiten du. Bai. Gero, zili gioza. Hau izaten dira, uretan edo saldatan egosi egiten dira. Vale. Eta horrek sopatan eta holan zerbitzatzen dituzte guk, fideo sopa jaten dugun bezala, han edo herrialde asiatiko batzutan itxen da biena da, fideuen ostien, holan gioza beteak. Horrek ez di, fideo tamaino txikiago izaten die, eta jateko eta betegarrekin haude die potentea. Baina niri, behitxu, pentsatagat arriskutsua apurtxo bat, Ze gainera, giozek eta, horrek itxita joaten die, eta gero lurrunetan itxen die, eta irekiten joaten die. Horrek mantentzen dabe, berua, barruen joaten dan berua, eta nik noiz betxolan sopan jandotenian, bat lehertzen jatzu hauan, Bueno, itxuta, joder, Viteli, zenbat aldiz hartu dugu, guk ez dugu, hau zapaiak era lokartuta euskau. Eta azkena da, musik gioza, eta hau da, azkena, honek, bambuzko ontzi horiek lurrunetan egostekoak, hoietan egosten direnak. Berezi dira txinako honek iadosak egiten dituzte, aurrena, egosi egiten dituzte, hau da, egiten dute, orea zabaldu, betegarrerekin jarri, eta gero behin itxi ondoren aurrena uretan ero saldadan egosi egiten dituzte, gero atera, egosita daudenen, eta gero azken puntu kurruskari bat olio bero-berotan sartzen dituzte, eta holan zerbitzaten dituzte, frigituta. Baina nola esango du, bizkotxoa moduz, bi aldiz kozinatzen duten, lehenengo egosi egiten dute, eta gero frigitu egiten dute. Hori berezi. Beste aukera bada. Bai. Lehen, aipatu duzula, saltzen dituztela oreak eta eginda, egia da, saltzen basa interneten da, gioza jartzen baituzu, aurrenetako gauza bat da, olako gadget bat, gailu bat, giozak egitekoa, gaina dago bat, bi gauza egiten dizkizuna eraberean. Hau da, egiten duzu lehenengo zuk egingo duzun orea, gero bolatxoa hartzen duzu, bolatxoa jartzen duzu hemen alde batean, eta bera zapaldu egiten du, ez? Eta atatzizu, olako, disko fin bat. Behin disko fin hori jartzen duzu hemen bestaldean, eta hemen azpian beste bolatxo bat. Hemen bestaldeko disko honi jartzen diozu betegarria. Irudiren bat egongo da, nik ez dakik jendeak beste imaginazio haukan, Baina gero da, heltzen da momentua bi gauzak egiten dituela. Hau, zanpatzen duzun bitartean, hemen beste gailu batek, klak, alde honetara egiten du, eta itxi egiten du, ematen dio besteari betegarriak forma. Nik horrek ikusi ditut, eta bidixo bat basauen, non tipo bat hartzen zan bitu, holako artikulu bat da, holako gailu bat erosirot. Guazen, desberdin itera. Eta zan holako erruberatxo txikitxo bat, nun jarten zinuen, orea, gero betegarria, eta inbizinun holan errubera batekin edo itxi, eta berak itzen zutzen tolesturak eta eunetik atalaten jakon ondo 12 bat edo. Eunetik 12 bakarri? Baten itzen jakon bolak kendu, beste baten, hau, beraz, horre die, honek, bakitzu, holako, denda merketan eta saltze dituzten, horrek, 2 edo 3 euroko gaiuek, horrek ez dakit oso nahi. Agendeak esaten dizuen, ez? Ez dakitze zapatilla erosi, ez dakitze bizikleta ero. Segun zen abilpere eman bar, eso. Noizia hemen, urtia hemen gioza egiteko, erosi igual, merke hori, egun ez dituz ingo, baina, pazientzi pixatekin, baina egunero hortarako erabili behar bazu, komeni da ona erabiltzea, eta zapatillekin ero bizikletakin nolakoekin, komeni da dirutxo batek gastatzea,
segun, erabili behar bazu, egunero ibili behar bazara bizikletan, eta egunero 6 ordu behar behar hori kulotekin esate zuten, Patri. Kulotiak, bizikletako galtzak, hor badaude, prezio guztietakoak, dauzkazu 40 eurotik, 200 piku eurotaraino, eta batek esatzen, 200 piku euro? Zu ibili 6 ordu egunero bizikleta gainean, eta ikusiko zu honek atzekalde honek, nola eskartuko du 200 piku euroko kulote hon bat? Eskertuko dau bai, baina, alatabe, esan dut zuetena, ez tozuela hainbeste erabiliko? Igual gaiurik, eta esebe, hau zartzeko. Olakoak, erositxakuak, eta listo. Bestela, etxeko etxen bozue, hori film paperian bildu, eta ordu erdin, ordu baten pausatzen utzi. Hori egonkortzeko. Nik gero oskaiura eramangot, eta bitartean bagoiaz, betegarrixa itxera. Kasuntan, shitakeakin, ez? Shitakea eta asa. Zegia da, hori, betegarri vegetariano bat esan ostanean albinak esan aben. Ze ingote nik betegarri vegetariano bezala. Dago nintzen aztertzen da, egisa da, badauzela, barazki desberdinekin, baina shitakeak badi holan perretxiko batzuk. Oso gozua diena, oso zaporetsuak, eta bauki ikutu japoniar hori. Beraz, pentsagaten, Izen abintzat, bai? Shitake. Shitake, eta hemen bakizu dagoela familia bat ekoizten duena. Bai? Bai, urrinetan daude. Shitake, otazu familiak ekoizia. Otazu ere, bada pixatolan japoniar, egun nola esaten duzun, otazu. Otazu familiak. Edo, otazua da. Bakizu otakua zedan? Otakua? Bai. Ez, bota. Holan bat, frikia dana da gustatzen jakona, komiki japoniarrak eta pertsona horrei. Eta horre, nola deitzen dira? Tribu urban horrei, deitzen dake otaku. Otaku. Horietako pila batzen dira. Zornotzan urtean behin iten dute jaialdi bat, holako komiki eta ni egondan hau egun hortan, eta esaten zu, ama, ematen du, egonda zauz Tokioko kale hortan, nondanak esaten zu. Da mosorrotuta joaten dira. Japoniako etorkizuna, Mosorrotuta eta joaten dira. Dana mosorrotuta, danak, doazola manga marrazki komikietako jantziekin, dana zornotza guztia olako jendearekin, eta esaten duzu, amak ikusi aldo dutzea etxetik olan ateatzen edo. Bakoitza, hobiekin. Parre batzuk eta oso, eta kriston lanketa, a ber. Kriston lanketa, mosorroiek, nola jantzi, hileak, margotuta eta dana. Zuk askoak izu horren inguruan, Bueno, itxon, sorpresa bat daukagoa. Abig sorpresa hundia alegia. Zerbait ikusgarria izar bat jaio da Euskal Herrian, eta ikusi nahi baduzu, geratu gurekin. Irudia dauzkagu izar horrenak. Benetan, Xori diba, queen! Nik nuen ezagutu pertsona, artista. Bueno, hori gero etorriko, hori shitaketa zeitze egingo du. Shitakeak maite ditugu osasuntxua dira, eta aina Euskal Herrian ekoizten dira. Bai. Zuk nun uste, perretxikotan, ibiltzeza perretxikotan, Patri? Ez asko. Joaten esenian, igual olako landetxe bat edo alokatzen dugunien kuadrien artean Nafarroan eda, laguna joeten die, nik pare bat aldizataran az, baina miopia nazen ez da, ez duten ez ikusten da, hor dauzpila bat, da nik, zuk ez dut zulako, baina nik ez daukat bizta entrenatu. Eta hauek zer uste duzulan, horbel artean, osto artean egoten direla, ero zuaitzen enborretan, ero, shitakea, nun aurkitu? Nik honek bakit etxietan beheko iztu leikela, ez? Ez dakit. Olako, ez nik ikusi ditut olako. Kitak saltzen dituzte txerako. Kitak, olan kutsak eta hori, onjo bat izango bazan bezala, aldiela, si. Zuaitzen borren, asaldu hemen zain behar duzun, da nik asalduko dut, gero nola ikusten diren da hori. Asa, irestontzi baten jarreut, gatzapur batekin, gatza iragazi da. Baina, nahi duguna da, zerdia, ez? Hori, zerdia botatzea, da ura eskatzea, gero traputxo batekin ondo kenduko ura, baina, bitartian, 15 minutuan edo, utziko hor, deskantzatzen. Bitartian ingo duguna da, betegarria prestatu, eta horretarako zein shitakeak, perretxikoak. Eta hauek danak barazkiak gordin edo ez bitelit. Jarriko ditugun txiki doiaz, eta gero lurrunetan eta plantxan ingo dia. Beraz? Oso ondo. Arazo barik. Bueno, shitakea berez, zuaitz enbor ustelduetan ateratzen da, eta gustatzen zaio pagoa, aritza gustatzen zaizkio, baita eukalitua ere, baina gero hori era naturaldean ero, ez? Baina gero hemen, esan dagoa, urnietan ustiatzen dituzte, eta horretako erabiltzen dituzte txirbilak, egur txirbilak, egiten dituzte olako tako prensatu batzuk, eta, hor sartu egiten dute onjoaren esfora, eta behar du hori bai, olako egoteak gune
gozetasun eta temperatura batekin. Hor, elkarrizketa bat inzieten hauei Otazu familiari, eta, garrantzitsua zara, hor, kuriosoa dela, beraien etxai handiena onjoak direla. Hau da, onjoak ekoizten dituzte beraiek, baina onjoak dira beraien etxai handienak, ze azkenean, beraiek sitakeak eta azteko behar duten klima ero onjoendako oberena da, baina beraien dituzte, sitakeak eta ero ostra perretxikoa ere egiten dute hemen. Hau, familia espealditiatu, beraikalen Errioxara joaten zen, eta handik barrengorriak, txampiñoiak ekartzen zituen, eta horiek saltzen zituzten. Eta gero ja, ikusi zuten duela 5 urte shiitakea, jendea, hemen ezaguna intzala, jendeak gero eta gehiago konsumitzen zituela, eta, hasi ziren beraiek ekoizten, da egia da gaur egun, supermerkatuetan ikusten dira, hau beraien produktuak, bandejatxotan da saltzen dituztenak, eta, 3 hilabetean, beraiek 3 hilabetean lortzen dituzten, shiitake hauek jartzen dituztenetik, 3 hilabetean jasotzeko daude, eta gero gure mailetara etortzeko. Perretxiko hauek, nik gehiago ezagutu nituen, Gorka Gerinorekin, ze sukaldaritza makrobiotikoan eta osasun kontuekin eta asko erabili izan den perretxikoa da, eta gaina gozua da. Nik gehien bat, gure etxean ez dugu osasun aldetik begiratuta, baizik eta guk etxean zitake nahazkia, arrautzakin egindakoa, baratxuria eta tipuleta pixkatekin lehenengo salteatu. Eta arrautza nahazki bat, zoragarri geratzen da, eta presio ondo goten dira, eta urte guztian dauzkagu. Egisa da, barrengorrixak badiela, edo norbaitxei, aljakola pentsa aputxo bat sosotxu. Ez? Bai, ez teki holan. Zaporetsuak ez die, goxuak bai, baina zaporetsuak ez die, baina shiitakeak badauki gainera, forma elastikoa, holan oso bereizgarrixa, eta hori, eta zaporien bebai oso berezixak die. Nik ikusi izan dute noizpaitz, holan bere testuragatik eta, plater bat, holan gaur, errezta, barazki jalia gabizen ez eitzen, nik ikusi nahen, holako, jatetxe vegano baten, pulpoa feira izango bazan bezala, olagarroa Galiziarera da holan hiperautzakin eta, baina shiitakea feira. Berazan, patata egosixa holan oinarrian, gero honek itzen zituzten egosi edo ez dakize formamon, eta hori, gero piperautzakin eta benetan goxu ez hauzela. Ez zaukan olagarron zaporirik, igual ez dakit algaren batekin edo egosiko zabien itxaso zapori emoteko, baina, egia da, aukera barazki jalientzako basala eta beste produktu bat, beti esaten dugu, hemen baten kontra, gu ez gaude zeren kontra, baizik eta denen alde, eta denak aberesten du gure maila eta gure oskailua, eta gero eta gauza gehiago izan. Eta gaina, esan dagoa, honek daukatena astegikoak direnez, guztiei perretxiko guzti hauek, azkenean, urte guztian zehar eskuragai ditugula, eta, beste edozin perretxiko erabiltzen duen errezetetan erabila ditugula shiitake hauek. Eta gainera, era batean, modu batean, 0 kilometro badira, Euskal Herrian hemen ekoiztuak direlako, orduan horre beste konfiantza bat ematen digu, ez? Bai, hobeto ez. Bai. Gure lurreko produktuak, ez die bakarrik Idiazabala eta olakoa, baizik eta shiitakeak ere baditzu Euskal Herrian. Eta, batzuk, presioa, olako bandeja batean 2 euro eta piko badizu. Gero, hartu eta gehitzen dizkeo bandeja bati 6 arrautza. Eta 6 arrautza, honenak izan da ere, bota jozu euro bat. 3 euro eta piko batik, 2 pertsona, 3 pertsonen dako, sarrera on bat daukazu. Edo afari bat. Baina, pixka gehiago sartu da, ez? Asa sartu diogu. Bale. Zeratik ez. Nik gure etxean asa pila gustatzen zaigo, eta maite du asa, naiz eta batzuek esaten duten, asak ematen dituela, aizeak emango ditu. Batzuk aizeak berez dauzkagu barruan, ez ditugu, ez du, zetan asa jan behar, eta ez dala berdina, asa modu atera jan, ero bestela. Asa garbi jaten badugu, eta hori bera bakarrik, barrunekin jaten badugu, beti... Desberdina da. Nik esot, igual jengibriakin edo, igual tripara, hobeto itxen dagoela. Baina hori nabaritzen da. Horako gauza, jengibrea, kuminoa, digestiora laguntzen digutena. Esaten dute, asa jan ondoren, infusio bat hartzen bauzu, honek ondo egiten digun olako aizeak eta kentzeko olako infusiotxo bat hartuta gero, listo. Ni beti ez da, badago jendea puztu egiten dela eta puskerrak min ematen diotela, ezin bota aizeak. Hori benetan nik ez du sekula izan, zorionez,
eta lankideek lantaldea badaki hori. Tamalez bai. Bueno, nirek zaratataten da Biteli. Baina ez da usainik botatzen. Nik uste txorien eta arroa kontxe errezetakin nabizela janari programa baten da, igual, hainbeste detallerik ez da bela nahi jakitia, ez? Bueno, baina zimar. Zeinik, ordaintzen, errenta ordaintzen ez duen inkilinoa popatik hartze da. Esaten du, eza era zaharrak. Alegia. Ondo esan dozu bai, popatik hartzera. Popatik hartzea da, da. Hori. Horrek, nik dauka lagun bat, bihurritu iten zaizkiula hemen aizak eta mina, baina nik ez da, okerrina ikusten diozu berai eta gaizki pasatzen du. Baina, bueno, a ver, ez dut esaten jende, hori ez, disumulo pixatekin, master batera joan, da, txik. Oso ondo, bueno, gomendioak lan puzkarra botateko alde batera utziz, guk betegarrixakin jarraitxuko, eta betegarrixak eramango ditu xitakeako lan ondo mostuta, hori aragixeatua edo izango bazan bezala, ondo txikituta, gero, berakatza eta jengibrea, bueno, gustura da, eta nik gomendatzen dutzuet, berakatzan tamainuan berdinekoa izatia, behintzat, edo apurtxo bat ahondixaua ba. Igertzeko jengibrea daukala, ez? Osa, pikante puntu bat izango du, errezeta honek, ez? Hori, bai ala bai. Eta gero, adotzau, tipuleta bat jarri, tipuleta erdi, nik berdiakin bebai hartukot. Vale. Bera, zein got. Tipuleta honen, behitu, erdixa, eta gero, zati berde apurtxo bat, bebai. Vale. Beraz, hori bebai, hemen jarrikotzau, eta esandakua. Itxeitxugunien bebai, aragixeatuakin, oiasko aragixeatua, edo txalana edo, gordini jartzen da. Beti. Osondo. Beti gordinek. Horre, Japonian egon nintzen olako jatetxe baten, giosatan espezializatura zauena. Dena, hortan hori Japonian badao, Badao de batzuk, diela, bakarrik sushia. Beste batzuk bakarrik diela, tofuan kontua. Eta beste batzuk erramena, eta bat zeuen honena. Honek, gainera, ez ditxun sarrerako, igual sopatxo bat, entzalatxo bat, ez dana, ziren giosak, eta hori moduz ezberdinetara, lurrunetan, egositxak, frigitxuak, eta gero postrerako bebai, zitxun honek gozoak, txokolateakin, edo gozogile kremakin. Eta bebai, bitu, bitxiak. Honak. Kroketa gozoak egoten dien bezala, igual, etzan izango lan lehenengo aukera, baina, ondo. Oso ondo. Bueno, gaurko gonbidatuen inguruan etorriko da, hitz egiten, Eneko Garzia Jaurena, burlatarra, eta, bueno, ezaguna indana telebista munduan bere izen artistikoarekin, ez? Azkenean, bueno, honek bakizue drag hauek, zerbait baldin badukate da glamurra eta dana da exageratua, eta, bueno, bakizu daukala bi basuekin atal bat, non jartzen dala beste pertsonei ogibide batzuen larruan, ez? Baina zein, jendeak ez daki, zein buruz abiz berbaiten? Gure gaurko, nok eskatu dizu hau? Albina Stardust. Hori, Albina, gaurko bat, Albina taskau dela, ez? Bueno, gogoratzearen. Bueno, baina asko keneko moduan esautu agertzen zen piztu telebistan egon da urte batzuetan bebai, ez? Agertzen zen piztu telebistan, eta 2022tik hor bi basueken, bueno, Albina Stardak, eta hor dauka atal bat, jartzen dela, beste pertsona baten larruan, ez? Hau da, ogibide ezberdinetako pertsonei egana, juten da bere glamour guztiarekin, eta beste ikutu bat ematen die, pertsona hien ogibideari eta horri. Eta gero dauka beste atal bat, alderantziz egiten duena. Hau da, hartzen ditu Euskal Herriko personai ezagunak eta berak egun batez, drag queen baten azalean jartzen ditu. Eta hor tartean jarri du Txoridiba Queen. Hor dauzkazu irudiak. Guapa zauze, Txori? Bakizu, Biteli, saioa ikusi zutenak. Berak hartu, pam, makillatzen, ispilurik eta ez daukazu zer eskura. Osa, zu ezinen ikusi momentu zuen. Ez inungo momentutan, hori, gaina saiatzen dira, ez dago inungo ispilurik zure eskura, eta dago bat tapauta, eta ez momentu batean ere ez zara ikustu. Ordu eta pikuan, artista, benetan, goi mailako artista, eta hori da, gaina improvisatzen, juzan, holan, kontatu zerbait zenik badaukat hemen. Bitxu, asa daukau hemen, hementxe, ingo betegarrixa, eta betegarrixa holan bukatzeko, edo ikutu asiatiko emoteko, soja saltza koiaradatxo bat.
Zigorre kontatzen dauen bitartean, ni oskaiura joango naz, ze bertan daukat orea ja landuta eta ondo. Beraz, hori, ni lanian ibiltzen nazen bitartean, zu konta hau, ze euskazu abentura pare bat. Bai, ez, kontu. Ordu tapiko. Lehenko pekainamen, pegamentu antzeko bat, horrek itxaz tapauen behar die, gero betileak eta luze-luzeak. Gero desmakiatzeko ze? Bi aldiz hemen, etxean dutxara sartu, urberoarekin, sopletearekin emanion, kita esmaltez, kita dena emanion, eta ala ere urrengo egunean, oraindik, ematen zuen, Bilboko jaietan ibilin nitzela hor txosna berezi batean, purpurina neukan, baita belarri iskinetan hemen barrukaldean. Bueno, kontua da, ispilu horrea ja janzten zaitu, hemendik nire miresmen guztia zapata hoiekin ibiltzen zareten hori. Zer da hori? Agujetak izan ituen urrengo egunean, hankak tensioa den gogor da. Eta gaina ni, hola, nibiltzen ditzen hankak zabazalegi. Ez zigor. Glamurrarekin, hankak istutu. Glamurra eta zigoriturri eta... Barkatu, txoridibakuin... Txoridibakuin... Batera doiezen, Gaia txoridibakuinek bertigoa daukat, hangoitik dana oso txiki gusten zen. Nik uste praktika hau gehiago inbiozula, Geixo? Albinakin behin geratu da... Praktika gehiago hartu biozu. Ispilua jetxiza, kendu zutenean trapoa esan, ba. Hau ninaz? Enitzen ezagut. Gaina bakizu, eraman barrazu familiko norbait, ikusi duena, hasieran ikusi zaitu, gero, gela batera eramaten dute, eta gero ekartzen dute, eta transformazio ikusten dute. Alabia, joan zan, ez? Alaba, etorrezan, araiz, eta araiz, hola. Aiba, ez azian, aita, gero, oderrekor, esaten zan. Aita, zuzara! Oderrekor, aita, lurrera botatzeko gogoa emandik eta parre egin da. Hori bertzen du, telebista zen edu, hoxe, saltza, ninoen ezautu, ez ginen inor ezautu, eta gero egia da, hemen jendeari argazki erakusten, eta inoke, gero esan arte nor da, batzuk, hankasuzterra, hola, kriston izterrak, eta, hori zigor da, baina bestela. Eta izena, nik esaten, jarri ziaten olako luma batzuk, txori ematen, oioloka bat ematen. Bueno, hau, lehenengo, esan bida, txorienen estadaiatu zela. Eta berai proposeu zotzenean izena emoteko berak esan zen, Mari Carmen. Esan zotzagun. Mari Carmen, Carmiña. Hori taldeko batek esan zotzun. Mari Carmen Queen. Hori taldekide batek esan zotzun. Zuk Mari Carmen bagarri nahi zinun, baina, karo, drag queen baten izenak, biedau, fantasia, Albinak zerak dutzu. Albina Stardust, fantasia, Mari Carmen. Mari Carmen da super glamurosua, tia. Bai, egia. Txori, gero, karo, diva bat nintzen. Txoridiba eta erregina, Queen. Txoridiba Queen. Txoridiba Queen gustata. Horre badeko, zuk, Sara, Patricia Bitelli, baina hori ez da zura izena. Izen artistiko bada, zura. Honek gauzak ezin di telebizan esan, hori sekretu da. Bueno, ezin dezan, bale. Zuk zigoriturri eta bedetzara, eta nik ez dote benezaten. Bueno, berez Jose Ramon ditzen naiz, baina telebiztarako... Jose Ramon González. Telebiztarako ezan ondo beratzen, orduan. Zigor, txoin, Hemen, orealen landu duguna. Bai. Lau txurro baten daukau, txurrua lau zatikan, eta hau, 3 bolatxotan. Ontxe erakutziko dut, askar, zelan itxen duten bat... Hemen hartu albidoia bota duzazpian, ez? Hartu albidoia, bai. Baina arrabolarekin? Arrabolakin, eta holaxe izango zen. Beraz. Claro, González gaizki gongo zen, ze bestela, beste programako zinakoak hasiko zian. Señor González, váyase! Bueno... Zuber iztu ezautuz? Bai, ezagutu dut, bai. Horako pigote txiki batek, horako gixau matek esaten zaben hori. Bueno, utzi dazu, mesedez, batzuk behitzen. Bale, txoridiba. Bai, hori bat, eta gero, zer da, betegarria? Betegarria jarriko zau. Eta salduko duzu, gero nola izten dan. Hori da, gero itxi, eta plantxango zinatu. Inditxuko batzuk, artisauak, igertzen da bezala guk ez dauko lan makinatxua, eta esku zingo. Eta behitu, erakutzeko zuet, bat eiken, holako, borobiltxo bat hartu, koiarako txikitxo batekin, honeko lan, erdixan jarri, eta, behitxu, ertzak, egingo itxugu urakin. Ura hartu. Txasteko. Bai, hori da, atzamarrakin. Eta gero lan, ilargi erdi baten, engo itxi, eta gero tolesturak emon. Lan gutxinaka, giozak bauskalako horrek ez, guk. Bueno, bai, olatu antzeko batzuk ginen iziote bereiek ez? Hori da, nire amak bizitza osoko empanadiak egin ditu, sardeskakin, hola nitsi, eta hori aukeria bai badaukatzue, baina, bueno, han
holaxe egiten die. Berez, hau, hemen jarriko eta erakutzeko zut zelan egiten dien. Lehenengo, horixo apurtxo bat, sartagin bero baten, eta jarriko ditugu alde batetik. Honek ez die aldez aldatzen. Hau da, ez da alde batetik egin eta gero buelta eman behakiela. Jaki gioza. Hori da. Hone die alde batetik egin, eta ja, ikuste ditugu nian, tolestuta ez, txigortuta, tolestuta ja badauz. Apurtxo bat txigortuta dauzela, ura botakotzau, holan atzamartxo bat edo, tapau, eta 2 minutu. Eta horre ja egozingo di gainekaldea, ordan geratuko zaigu hori, ez? Asmo hori da. Azpikaldea txigortuta, eta gainekaldea lehun, baina egozita dagoela, ez? Hori da. Ez da danak abituko gaten, Bueno, bera egiten dute holan, pegauta holan, lore bat moduan, ez? Gara gaina zerbitzatzen dutenean, buelta ematen diote, eta erakusten den aldea, izaten da txigortua den aldea. Ez da holan borobil batean jarrita. Bakitzu zelan egiten den hori? Hartu almidoi apurtxo batekin. Ura holan bota birrian, botatzen da apurtxo batekin, eta hori gero loratxo bat, lorantzeko bat, kurruskaria ataratzen da. Baina, un momentu, ez lora, ez ebez. Zakatemen sardexka bat, erakusteko zuei, ia, ikusten dozu hau, ondiokan ninja ez dauela, baina, ja kolori hartzen doiala. Hau nahi dugu marroiska egotia. Osa, ondo gorritu behar da. Hori da. Beraz, igokotza hau, eta gero esan dakua. Ura apurtxo bat, hemen zerbitzatuko ditugu, erloju bat izango bazan bezala holandana batera, eta erdixan, soja saltza, bustitzeko. Soja saltza besterik gabe, ez? Ez da saltza berez, ez azukrea, ez diego da ezer. Han soja saltza berez ez jako botaten, Han dauki olako, ez dakidan saltza bat olan ospin puntu bat badaukala, holan, betxo, hau ja bai, marroixa daula, bai, han beste saltza bada. Baina, bueno, ni soja saltzakin gustatzen jat, beraz, soja saltza botakotzat, ura, hori ba, atzamartxo bat, eta hemen utziko ditugu, 2 minututxo, tapakin. Ondo. Segitxuan gatoz, bazkaltzera. Ulala! Japoniarrekin gustatzen modu. Baina oso espresiboki, ez? Badakizu ekarri dudala japoniarez nola esan behar diegun Albinari hemen dozkazu zure giozak? Bai, hizkuntzak da dana. Bai. Albina, gioza guako txira dez. Bitxo, azentua bintzat hona daukatzu, Tanoshimu da honekin. Oso no. Tanoshimu. Ni bakitzu bastante pelota nazela. Bai. Eta nik ikasi nauen, oixi. Oixira, ze goxua. Da orduan, ataratzen zatzen da, zerbitzari eta sukaldari xeita, han barratxuak eta izaten dinez jatetxe txikixak, bete ataratzen zuztienen, oixi. Baina, lusatu inbar da hori, gaina horrek, hola, lusatu, eta da exageratu da, eta hori, bai, han, dana, ez eskurik, ez musurik, ez ezer, Bezarkadak eta astu, aurkezten dizutenen norbait, akurtu bakarrik. Ondo. Bueno, hementxe, emangotzau honei be, buelta da noi. Geixau ez eiteko. Eta... Baira. Hementxe euskau. Etxuzlako politxa. Gure gioza, barazki jaleen, platera. Hau eskuekin, da ez, biteli? Bai, sotzekin, onda zara? Ona zara, o, ze? Ez da eskuelako. Orduan bitxu, eskuekin. Bero dauz, eskuekin. Hemen, hau zapaia baino, igual... Eskuak erratzitxugu. Ja, ezinelako Indiara joan, eta han bakizuelako frigibailu batzean sartzen gaituzte eskuak, sukaldariai. Puntatu bat betegarrea. Jengibra nabaritzen da. Pilo bat, oso na. Oso na. Erratzen dago, mingaina baino eskuak geixa, mingaina gero hauan ez da baina. Baina badau, eta ontxe, empanadatzu dauzkau, Albinak bai bau bere lagun ez barazki jali jarteko, ez? Obvio. Txoixuanak. Eta gaurko bigarren eta aste honetako azken errezeta, hoxe, txorizo eta asa empanadia batzuk ingo ditugu.
orea nik ez dutekin, hau da, saltzen duten empanadia ore horietakoa, hau gaineko hemen lehortu egiten da, hau kendu ingo dut. Eta betegarria ikusten duzu, ez dauka zer, txorixua, tipula eta asa. Eta nola batuko dugun? Horrela. Zartakin bat zubizian jarriko dugu, olio tanta bota eta txorixua bertan gorritu. Tipula txikitu eta bertara gehitu eta 3 minutuz salteatu. Asa, xerra finetan moztu, lapikora. Beste 4 minutu dena ondo erregozi, bete honekin gure empanadia oreak, frijitu eta zerbitzatu. Ba, hoxe bakarrik, orduan, zubizian jarriko du, zehingo duena da hoxe. Salteatu, hemen olioa gero frigitu ingo ditugunez, ze badakizu hauek empanada hauen nahi izan ezkero lehabean erreal ditugu, baina orokorrean, hauek txikia bintzat frigituta egiten dira eta hori da errezena. Olio tanta bat, askorik ez, ze txorixoa berak, desente botako digu, eta horrek gero lagunduko digu, kipula honek, erregosten, baina beste, ikutu gorri sentzual batekin. Horrelako kontua dauzkagun, ez? Bai, da, nik esan minotzun, nik Albina estardazte egin dotzat honek giozak, eta zuk empanadiak alesei superglosiri. Agian. Bai. Betio, esan izango, alesentzako nik uste dut, ez, nik imaginatzen dut ales holan. Baina holan, holan paparra biztan daukala, baina holan jantzita ni agertu nintzen moduan, nik ales imaginatzen. Hemendik bi basuek saiora proposatzen dugu, ales. Vale. Ez? Gurengo lan partaide bezala? Albina, hartu ales. Bai. Ez da, celebritia berdituzu ez dakit, gure txorineko celebritiena bera da. Bai, hori egisa da. Eta, bueno, egia da, gainera izenez doiala gaurko saioa, ez? Drag Queenen izenak, ze transmitidu bidau. Bakoitzan, izaera, zuzolan glamurosoa, divertigarria, eta izen bidabe bai, erresa gogoratzeko, libre dauen izen bat, noski. Ez? Eta, hori, zure estiloa identifikatzeko erresa izaten dana. Osa, zu jendeak hori entzunda gutxi gora bera, ez? Imaginatzen du zer datorren, ez? Edo gutxi gora bera, edo. Orduan, nik joku bat prestatu dut hementxe. Ui, hemen. Vale. Ia, nahazten jaten, ez topentzetan. Hementxe euskat, bi gopor. Hori da, beti, horre baki zertako erabiltzen dugu gutxean. Dauzkagu hainbat ideia oporretan nora joan. Eta eskara erabiltzen. Hartzen dugu eta jartzen dugu papel pila bat. Gopor batean, atera eskuin usente bat, hau ez da nerea. Eta gero ateratzen dena hori mesatara doa. Eta hori izango da. Bai, horrek bat. Hori txendo zue? Hombre, bestela. Arriskutsua bentaten gate. Ez, baina, ez zure ez nirea. Baina beti daukotzu lehentasun batzuk beti badurkatzu. Edo lan... Ja, baina, erabakitzen, etxean, eskarrenean erabakitzen, eta ez da ateratzen esarre, zizo, azkenean ja naskatuta, ez zuretzaten niretzat, izen idatzi papelean, jarri, eta hor... Eta umiei emon, aukeratzeko. Bai, eta berein proposamena botatzen dituzte, Baina, karo, gurasoen, begiratua, eta gero, enoski, Disneylandia... Hau, beti, portaventura da horakoak, ez? Disneylandian bukatu gendun, bai. Bai, holako zeo zer izatzen, guk ere gurasoek onartzen du nahi genuela, Hemenguak ez die bidaiak, izenak die, eta bi kombinatuz atarako die, izen artistiko batzuk. Vale. Beraz... Eta zuk hartzen duzu, eskuin juzente, bordon ni beste, horrengoan nik. Venga. Begiak itxetik, bada, bideli. Nik esango lehenengo da gero zuk abizena, bale? Vale. Marmitako... Bakaiau! Marmitako bakaiau. Marmitako bakaiau, ez beste alderantzi. Marmitako txori dibakuin. Ez du, berdinetik. Venga, beste bat, nik hartuko bat. A ver, hemendik, a ver. Nungo hartu duzu? Nik hemengoa ontxe. Vale. Nik hartu dut Dibamari. Izokin. Dibamari Izokin. Dibamari Izokin. Horrekin ideia bat emoten digu, agian bihar zer... Ez bihar ez. Aste artean zer daukagun jateko. Hemen zer da? Hemen, ikusi zu, gorritu du pixka txorixoa, eta bere koipe horretan, 3-4 minutuz erregoziko dugu orain, kipula. Eta gero, asa induana xerda moztu, garbitu, eta bertara botako du, eta dena ingo duna, hori beste, 5 minutuz erregozi, ez dugu nahi ondo erregozita. Pixkat, kruntxi puntua bai nahi du izate honek. Bale, zugor, bitxartian, nik igual Patricia Vitali oso entzunda dauta, Hortensia Princess. Vale, hori hotel baten izena da, ez?
Ez da holako bate hotel baten izen hori? Uztaket. Ematen du, ez? Hortentxi gustatzen jat, lorak, beraz. Hortentxi zen, nire... Hortentxi printzez. Maialenera mama hortentxi zen. Baitu, zagatik ez. Eta gure etxean beti daude hortentzia. Maialenek hortentzia beti dauzka balkoian. Bakarra, guk tomaterik eta olakorik ez. Bueno, lagunok, esan dakoa, hemen asa botako dut. Beste 5 minutuz hemen salteatuko dugu zubizian, eta gero izango da, beti ingo ju, Patrick induen moduan, baina guk era tradizionalean, hau da, sardeskarekin, ilargi erdiak ingo ditu, eta ero olio berotan, frijitxo, eta listo. Gogoratu, betegarria nahi duzuena, holako egaluze lata bat hartu, tomate pixka bota, nazi, eta horrekin bete nahi duzue, zoragarri. Bueno, batzuk aurreatu ditut, ez erretzeko, berriro ere. Ondo ikusten zaitu. Eta hemen, indudana asa pixkat epeltzen utzi dut, eta gero azkenian da, enbanaiak nakingo zen ikusten. Jarri pixka bat, hemen normalean beti pekatu egiten dugu hasieran danok, gehiagi betetzen dugula. Hori beti izaten da. Hori beti izaten da. Akatz hori denok egiten dugu, eta da, esaten, betegarria daukadanez, gehiago botako dio, gero gertatzen da hau. Eta horiek bitu ondin ditu dala. Estutu pixkat, eta haue pixkat daudenez izerditan hemen bero egiten duelako gaur txorienen, ez diet busti ez ezer, ja itxasten dia bera bakarrik, gero sardezka batekin eman, papela eskendu esertako, zero papela lagunduko digu. Ondo. Horrela askatu. Betegarri horrekin haugiko zu... Hemen, baina hau betegarri hau gero erabili aldugu, edo zerriteko pikillo piper batzuk bete, Gernikako piper batzuk frijitu, eta gero bete honekin hasiak eta kenduta gero, eta gero tempuratik gero pasatu, nahi duzuena, egin alduzue, otutzen zaizuena. Eta hori esan dagoa, labean 180 gradutara 10-15 minutuan egin dago. Nik galdera bat dauka, zigor. Nola lortu dozu hori? Horrek empanadan olatak. Oin saltzen dutelako, baina ontzan, ez? Gertatu zen. Oin bai, baina krisialdia egon zen. Oin dala urte pare bat, irina da, itzauela da, batzauela, baina supermerkatutatik, marka bat badagoela oso ezaguna dela, sukaldariaren marka, eta hori guztiz desagertu egin zen. Bai. Orduan gaina, jendia, horren larritxuta zauen, eta naiz eta erresa izan horreko horiak eta etxian eitzeko, jendia zauen honetara eta testura honetara oitxuta. Alata nik entzun dut, krisialdian ostian, gero igual urte terri edo egon zan egon barik, buelta usienean supermerkatutara jendiak erosin zauela, zara berdina esaten da, bez? Errezeta aldatu egin ja. Bai. Eta orduan jendia apurtxoan moskauta da bila horrekin. Nik ez dakit. Nik hainbeste ez ditudan ez jaten, nik ustot janditxudanian, nik ustot bardina diela. Hori da, azkenen egunero jaten dituenak, nabarituko zuen agian testura, ero zaporia, bai hori aipatu zan, nola etzien berdinak, eta guk, ariek, ero gaur egungoak, zintzu dien hobeak, ez dakigu. Dakiguna da, berdin ateratzen diela, gure asa eta txorixo, empanadillak, eta Albina, zuretzako, benetan plazerra izan zen, zurekin egotea makillaje ikastaro horretan. Itali, abere, nik supasatzen dut eskuarekin, ero bat moztuko du erditik, bestela? Bale, zein da horan lehen ataralduzuna? Hori, berua dago. Hori da azken egin dudana. Oso ondo. Eta hemen, txorixoarekin, azarekin, eta esan dakoa, baitagarri hau zaizuela gustatzen, zuen nahi duzuena. Hoi askoa sobratu zaizuen, mamurtu pixka bat, sartu hemen. Txengo, igual. Ai. Lasai, nik etorkizunera begiratzeko gaitasuna daukat, eta dakit, asteburuan mingaina sendatuko zaizula, eta astelenean ez dela erreko. Ziur. Hotza alda zure errezeta? Bueno, epela. Epela, bueno, behintzaten ez erreko. Beraz, ostirala hau izan da, gure empanadia desberdinak, musu bat Albinari, eta astelenean bueltan etorriko gara, asteburu ona pasa, eta astelenean piztu etebe bat. Agur!